Arratsaldeon, eskerrik asko etorri zarien guztiz hori. Liburuaren sinadurak egingo dugu zapatuan luma liburu dendan, 11:30 hasitxe. Liburuaren jatorriaz edo nondi norakoaz, nondi datorren berba egingo dut lehenengo eta behin. Orain 3 urte eta erdi edo 4 urte berriarako hasi nintzen hilean behin idazten orrialde bat. Baziran apurbet prentsan egunero agertzen ez dira zanak. Ipuinak, kontakizunak, pasadizoak eta batez be gauza edo kontu harrigarrizak. Gaur eguneko gure pentsaeratik behituten eta obsesio batzukaz. Eta batazan langile hiendearen aldarrikapena, horren barruan emakume beharginak, gure ama eta gure amuma izan ziren moduan eta portuetan eta baserrietan asko eta asko, eta arrantzaleen proletartasuna aldarrikatzeko beste batzutan, eta lako historio harrigarri batzuk. Eta lagun batek, bidali doztan berbetan eta berbetan egoten ginen, tesi doktoral bat, sexualidad, escándalo público y castigo en Bizkaia durante el antiguo régimen. Egilea da Jose Patricio Aldamiz Gamboa, tesiak 1920 orrialde dekoz, eta 3 bidarrez edo leidune ban. Hor, tesi horretan agertzen da sexuaren bizipenak eta ingurumariak eta bar Bizkaizen antzinako erregimenean eta harrigarriz da benetan ez dago sinesterik eta guztiz apurtzailea da tesia. Eta tesi horren barruan dagoz batunda Maria Josefa Azketa eta haren alaba, Josefa Azketa eta haren alaba Maria Josefa Azketaren goraberak. Almikan 1898an ama alabek eriotzia emonotzuen aiteri, Juan Norma Etxeari, Agirretzu baserrian. Bermion, inok esteko hau gogoan. Badagoz gogoan beste ipuin batzuk danak asmatuak. Izaro, Tella, dana asmatua. Estropada, idatzin eban berrian nok asmatu dauzen, Juan Irigoienek. Fastista itzela, nire usokidea mundakan. Eta ostera, benetako gertaera batzuk astuta dagoz. Tesian agertzen dira 15-25 orrialde ama alaben kasuaz, baina danadala Bizkaiko agiritegizan prozesu osoa dago. Prozesu osoa irakurtea da berez pelikula baten barruan sartzea. Prozesua zehatza da. Ez da sinestekoa zein zehatza eta zein ondo eratuta dagoen ordurakoia estatua. Bere egitura danakaz. Gero behar bade esango dut. Eta prozedura hori egin hauen transkribatu kastellanora, hainbat orduz, 300 folio dire, ez dut ekarri erakusteko, orduko iskribau bakoitzaren letriegaz. Ez dakit inoiz ikusi dozu esan, orain 200 urteko testuak eta oitu arte, eta batzuk, ez dira itxute, nire letria hemendik 40 urtera ez da oinok aituko, edo gaur bizarbez. Eta holan da, eta gero prozesu hori hasita amaitu
egin hauen transkribatu ostean, euskeratu, osorik. Hori da, beste bihar bat, 3 hilebetekoa edo lan, zorionez oso eroso nengoen hemen Bermion bizi izaten, Iñakiren etxean, hemen Etxebarria eta Krestentzin, goizetan itsasoa, izaro eta ogoino ikusten, eta Bakesantuan. Eta horrazi eta amaitu nauen novela hau. Transkripzio hori eta gero apurbet konponduta Mendiguren eri elkarrera bialdu notzan, eta Mendigurenek zeban haitu nire ordialdia. Gure amak esateban moskorrik eta ordirik. Moskorra da alkoholarena eta ordirik edozein zerarena, eta orditu egin nintzen historia honegaz burua galdu neban. Aitortzen dut, burua galdu nebala, hain da, historia hau, sekulakoa da, ez dino nire novelia, hasita amaitu gure badozue gazteleraz irakurri, bidaliko otzuet gura dauenari. Ostan, hau kronika legez ezin da. Eta alegindu nintzen novela legez egiten. Prozedurako dokumentazioa zehatza da, zietza esaten dugun moduan. Ez da ezer falta. Zer falta da emakumeen ahotsa? Ez dago, bai, emakumeen ahotsa doa inkisizioaren prozesuetan lez, ikusten badozuak Elarre pelikula, uste do nahiko ondo bilduta dagoala, Josefa Azketa euskaldun hutsa da. Ez daki gaztelania, tutik bez. Galderak dira, usted golpeó con un hacha a su marido hasta matarle tal y tal y tal. Sí o no, itzulpen hau egin dozu, bai ala ez, bai. Zer agertzen da? Dino baze, aizkori hartu bala eta hau. Orduen, hori ez da Josefaren abotza. Eta hor bete egin behar da, eta aurreratu emakumeen pentsaera horretara. Alabearena itzelagoa da, eta behar bada gaur egunekoa. Hemen Bermion badakigu gaur Telecincoeraz eta Antena 3eraz mintzatzen dala jende gehiena, ez gaztelaniaz. Mintzatzen dira, entzuten daben, edo ikusten daben telebizioaren erara. Eta esango neuke alabea gure izan ebala bere gaztelaniaren erakustaldiza egin, eta egundoko kakanastea sortu ban. Ze non ondik entzunda, esan eban biboraz. Bere aitormenean, zoratu egin ziren farmazeutikoak, medikuak eta danak herri honetan begiratzen si realmente en este pueblo hay o no hay víboras. Dana itzulpenagatik. Dinotau, anedota modure ez da, zelan izan ziren aitormenak. Gertaerak dira, hain zuzen be, irailaren batean, Almika auzoan, Agirretzu baserrian, ama alabek, Josefa eta alaba Mari Josefa, Mari Pepatzu, ama euskaldunaren zat, Mari Pepatzu, hemen dau beste zirikada bat gaur egungo ustezko izen euskalduneri. Eta eriotzi emonotzuen bizen artean ez dakigu, bizen artean bai, baina nork Juan Ormaetxea gizonari. Juan Ormaetxea gizona da, eta falta da etxean, ez dago inon, eta alako baten, eta hola nazten da novelia, Juan Ormaetxeari, neu Ormaetxea, Jimenez Ormaetxea. Eta hainbeste gara Ormaetxea, mundu honetan, ez da geni Luzarraga asko zari. Eta Uriarte zezanik, Eta
klamoreak, hau da, hileta egin jakola handik egun batzutara Almikeko parrokizan, ze orduan Almika parrokiza zan. Hene bada, horrek hiletak izaten ziren klamoreak, esaten ziren, gorpu bako hiletak ziren, eta ni mundakan monagilu egon nintzen, eta oso gogoan daukat, holango lehengo hileta itotako bat izan zen mundekarra asko itoten ziren urrunean edo galtzen ziren, eta nipini zen maizie, gero kajoitzu bet, kajie, ganetik oialak eta holan, eta emoteban katabuta egoala, baina ez egoan katabut edo zerik ez ezer, bakarrik hori ez. Jakinda, alkateak, Juan Ormaetxeari, elizkizunak egin jako zala, ara agertu da. Ia ba, nondik nora egin jako zan hiletak. Eta hor agertzen dira Almikako abade bizak. Bat apur bat nagusiagoa eta bestea gazteagoa. Eta, ia zer dala eta onaino kontatuko do nobelea, azketak eta Ormaetxeak Amalabek agertu dabez gutunbi, kartabi, esaten, Juan Ormaetxea gizona Portugalete aldean itxo dala. Jakina, nork osti asmadau hori alabeak. Ze alabea, hain da, santuialea esaten zana, ze pentsadeu, haike, han lurperatuta dekiena, soloan, merezi dauela, hileta elizkizuna, ez daiken purgatorioan bizi luzaroan, espadabei joan daiken zerura. Eta hor galtzen dira. Hortik aurrerakoa da, nok idatzi dauz gutunak, eta hemen hartuko dozu sekulako sorpresa, badagoz pelikula batzuk, non ikusten dan zelan dagoen jendeak eltokietan eta analfabetoentzako gutunak idazten. Bazegoen bat mungian, zapataria zana. Pentsatu behar da, jendei letra bako jendearen gutunak eta paperak nok idazten ebazan. Eta orduan, elebidutasun sistema honetan, ez dana benetan elebiduna, ez badabe batzuk euskaldunutzak dira eta besteak elebidunak eta guzti hori, zein zan emakume hon posizioa. Zer idatzi da bien bestakize. Zein da neskiaren ausardiza, kemena, hori idazteko. Hor agertzen dira horrek. Gero agertzen da prozedura guztia. Hau da, Bermeoko alkatea, aguazila, abokatua, izendatzen dana emakumentzat, emakumeok idearik ez tekie, abokatu emoten jake, abokatua onartu besterik ezin da begin, gero badator fiskala. Eta hor eta pertsonaiak sortzen, gero da, herri hau 1828an, pentsatu behar dugu gure Bermio zelakoa zan, kendu argizak, kendu oraingo zaratak, ekarri kaleak lengora, irudikatu portua, portua argi barik. Ez dugu esango ezegoala bateletan edontzietan kriseilurik edo antortzarik edo zurik edo, baina fokurik ezegoan. Eta imaginatu behar da kontrabandoa tabakoarena Bermeoko portuan. Horretik novela honetan importantea da tabakoa, detalle modura, zedana doa detailerik detalle. Orduan, ikusiko dozu zen, detalle edanak dira egiazkoak. Zue ikusten badozu Baionako itsasontzi bat Bermioko portuan, eta batzuk horretan kontrabando, tabakoaren kontrabando egite 1828 hori egiazkoa da.
Dana. Kartzelan emoten daben jatekoa eta dana Bilbon, egizaskua da. Urazurrutiako tabernako orduko 1829 taberna Adarra, tabernaren izena pentsa, benetakoa da. Eta hasten da orduan, berreraikin gura hori, guzti hori, eta apurbet denbora horretara joan, alandaze kontakizuna orainaldian da. Eta irakurleak egin behar dau, zelandoa zen alkatea eta goazila eta idazlariza eta danak almikerantz euren zaldietan, zaldiganean, parean ipini beren burua. Eta joan. Eta ikusi. Eta horrek dakar hizkuntza bat, hizkera bat. Eta horrek dakar joskera bat, sintaxis bat. Laburra, zehatza, eta elipsis asko. Eta gero beti poesia asko. Ze testua, niretzat testua importanteena da. Ez da kontakizuna, testua da. Eta testu hori alegindunaz euskeretik ekarten musika horregaz, ezta? Eta orduko esamoldeak eta gauzak. Beste hutsune batzuk be badagoz, ez dakigu nordan abokatuaren emaztea, ez dakigu nordan aguazilaren Andrea, ez dakigu nordan fiskalaren Andrea. Begiratu dodaz izenak, danak Bizkaiko artxibo diozesanoan, eta hortik topadoz datu batzuk, eta sortu dodaz horrek emakumeak. Horrek emakumeok neuk sortuak dira. Neuk asmaneikoak apur bat ikusita zeintzu dira zen gizonen pasinoak. Horrek androk, esan daigun, ezagutu dabez, eta ezatuten dabez Josefa ama eta Maria Josefa labea. Eta beste ikuspuntu badekie, beste ikuskera bat, ez da besteak aparailua da. Esan daigun termino historikoetan estatu aparailua, materialismo historikoa eta estatu aparailua, ze ondo atonduta dagoen. Eta gero beste ikusten da justiziak jakin gura dauela zenbat aizkora. Eta horra gertzen da C6. Harrigarriz da zela 1808 Bermeoko farmazeutikoa, medikua, bestea eta bestea dabizen zaurizen neurriak, dezerak, nondik norakoa, neurtuten. Eta gero pentsatu behar dugu krestendo bat dagoala. Zemakumea kondenatuta dagoz lehengo momentutik. Gizon bat, hilda, agertu da neskero, eta hiltzaileak edo andrabi izan diren eskero hortik gora, emakumeak errudunak dira. Ez dago beste remediorik. Eta errudunak esan daigun badira. Baina ez da egongo salbamendurik, ikusiko dozue. Irakurlea pentsatuko deu, nebe hola joan nintzen, salbako ete direz, parkatuko ete jaken, ez da? Eta gero, giro honetan eta orainaldi honetan joan da, eta hizkera honegaz eta bidea dekogu novela, leku infinitu bet. Aleginduna, zantzinarik berrera ikitzen abilena, Emerandoko bidea, Bilbo Bermeotik eta gerra ostean guramuma bermeotarra mundakatik freskerak joaten zirenak arraina hartuta Bilbora, bideko bizitasuna, nortzu ziren horrek androk eta alaba, aizta gaztetsuak eta giro dagoen. Esan behar da, orduko gizartea, etzegoala orain uste dugun moduan hain kontrolatuta, ez? Eta, posible zala alde egitea, eskutatzea, jakina, emakumeo Josefak eta Maria Josefak ez tekioien nora joan. Eta hartaz guzti be Bermioko kartzelan dagoz.
non dago Bermioko kartzela, udaletxean. Alegindunaz, irakurleari esate behitu, torri ametik, zaldi gainean, pekorotzak edo bekorotzak, horre be batu behar dira, egiten da galapan, klak, zerak zaratak, irrintziak, jendea kalian, herriza eta guzti horiez, eta krestendo baten doa. Ze azkenean Bilbon antolatzen da azkenengo estena. Eta azkenengo estena sekulakoa da. Eta horrokin eban problema bat. Egitea garrotea terriblea da. Ni gogoratzen naiz, Puig antik garrotez hil ebien gauian, gau guztizia emon eban negarrez. Ez dakit, frankismoko azken garrotatua. Asko irakurri dut borreroen kontuak eta dana borreroen detaileak be egizazkoak dira. Antzinako euskerean irainik handien euskaldunen artean euskeraz, eta testimonioak dagoz eta irakurri dudaz, besti tesi eta zer batzuetan zan, borrero. Inori borrero esate honen zen da, putakume, putalaba, hau beste ez, borrero. Eta Bizkaian ez egoan borrero horik, ekarri beharregoan. Oraingo borrero hau, eze kristona da, borreroaren abizena karnero da. Karnero, borrero, eta, zelan izan zan hori izan zan kontakizunaren aldetik, korala egitea zer gertatu zen Bilbo 1900 da 29ko apirilaren batean, nortzuk bidea betezan egun horretan be, nortzuk batu ziran, zelan izan zen, deskribapen zehatza ez dut egin. Ez dut gura izan, zaten dan moduan horretan errekreatu edo, baina bai, eta gero alabearen etorkizuna be, eta ez dutzuet esango, alabearen geroa be, ez da gozua izango, hori be dokumentatuta dago, badakizue orduan sortu zirala lehenengo Valladoliden, gero Zaragozan eta azkenean Bilbon eta galerak, andrazkoentzako kartzelak. Eta kartzelak zelakoak ziran eta ze posibilitate egoan aretatik bizirik urteteko. Hala handaze, azkenerako maite mindutan egoan 14. Karo, semeak be badagoz. Eta badagoz detaileak zenbat seme alaba amak, claro, seme alabak amarenak dira, ze gizona, zer dalata emondotzo eriotzia amak, hau da, handriak gizonari, hori ez argitzen, hori zeharkako bidez edo bataz beste bide batez ailegaten da apur bat, abokatuaren aldetik zelako tratua eta hori be hor dago, esaten dozu, hori be, galdu egin ez apurbet, apunteak ez dutaz behitu egin, eta galera eta alabea, eta gero semeak esan dutena semeen etorkizuna. Justizia orduan, eta inkisizioaren sasoietan, zelan ordaintzen zan. Egiten zan lehenengoa zan, ondasunak baitu. Hartu. Eta ondasunok erabiltzen ziren gerozetako eta prozesuaren gastuak ordaintzeko. Eta prozesuan zenbat eta parte txikiagoa, baina importanteago sinadura, diputatu nagusiak eta abar, zati handizagoa. Eta danak, zati danak dauz prozesuan zehaztuta. Zeinek nork zenbat egun egin dauzen zertan eta zer zorriakon eta zer emon beharriakon. Galdera hemen itziko dut. Agirretzuk nahikoa emon eban, ama eta alabea desagertuta
mutilbi bizi ziran, prozeduraren kostuak ordaintzeko? Claro, orduan, Agirretxurain txaleta da, txaletantzekoa. Hori be badago, prozeduraren, guztiaren, justiziaren kostua. Alandaze, hauzitara eroan ezketero, emon, zure etzauntza guztia, zure ondasunak eta dana, galdutzat. Eta hau da, ja laburtu amaitzeko, saiatu naiz batez be testu hau izatea testua. Edo zein orrialdetan zabalduta. Horiek gogoan, zorigaiztokoari meza egin behar diote. Bihar bertan. Klamorea esaten zaiona hain zuzen. Espaitago gizonaren gorpurik. Eta horra astoramenaren arrazoi nagusia. Mundakan ez dute hango itotakoen berririk. Zermatuza mundekan bi ito zirela. Pentsatu neska. Beste bat. Ama alabak Josefa eta Maria Josefa, auzoan Josepa eta Mari Pepatzu, elkarren ondoan paratu dira elizan, ohi den legez Andraskoentzako aldean, alboan dituztela, hau ere legea, familiako beste Andraskoak, gazte eta nagusi, lenguzinak eta izekoak eta mantelinak bekokia baino berago denak, lepoa okerturik amak, tente alabak, alaba bietarik, bizirik lotu zaion bakarrak alegia. Hala zeba, etzaie aurpegia igartzen, dena dela ez dute alboetarantz begiratu guran. Horra aurrean eskerretarago gizonezkoen aldean, horra etxeko mutilbiak, hiru semeetatik bizirik lotu zaizkionak. 12 urteko Manuel Gaztea eta 18ko Juan, horiek ere jakina elkarren ondoan. Eta hola ondoa kontakizuna, denbora guztia, errimo honetan, esaldi laburrakaz, saltoak eginaz, hau da, Almikako Elizako giroa nik irudikatua. Egizde da, gero irakurriko duzue, momentu horretan Almikako sakristauarentzako etxe barriza egiten ebiltza ari zirala. Hau da, azalpena orain galderak egiteko tartea. Bai, bueno, ja nahikoa berba egin dota zel. Bai, bueno, nire baina komenta bat zen, nik irakurri nagoen oso ari, esan oso erraz baten zaitxu. Eta hori, esperba erratuko nukez, euskerie, ze batue da, baina liberian bertoko euskerie da, osea, ze esan dagoen, ze natural hitzen dan, ezta? Alan da, ze, alako sintaxia, zulen esan duzune. Eta horrek sarduten zaitxu oso ondo, giruen. Eta gero hori, gauza borreroena, gauza asko, baina hori, zu dinosuna, zelan bakoitza fiskala, fiskalen emaztiena, bera kanpotik etorritxe, zelako harremona herriko emakumeekaz, hori da gauza oso politze beha itxuteko emakumeen arteko girue, eta... Baina, justu gaur ekaitze goitzea zagoen berbetan, liburu azalata. Eta horra itxu dut, gaur egun nire kalbarioa dan gauzetako bat, ikusten danean zelan danaren presioa jasoten dagoen fiskalak, besteak dana kalkulatzen, zenbat diru atarako da hoien, zer kargo sartu halko da hoien eta imaginatzen zure lana euskeratuteko hori dana, zeniazko tokatzea jazte 18garren, 19garren, 17garren mendeko gaztelania euskeratutie, Arabako Foru Aldundiarentzako txerdenagolako batea, errota zaharrak eta bar. Eta nagoen aitzuten oin arte zergatik izan gaztelera hain aldrebesa. Eta gau, esatzez, berbako ordain duten zala. Orduan zelan asmatuten ez, berbak eta berbak alik eta luzen itxeko eta gero kobratuteko. Eta hori, ze zoramen gertutea, gaur egun testuak irakurteko, aitzuteko, eta zengo etzut gero
euskeratuteko, eta gero euskera zaitzen duzu lako parrafa, tita, zehaz mehatz, lerro pare baten. Eta la que dicho del propio tal, eta zelan buelta, eta jot, oin hasi nahi haitxuten, zure liburuari esker, zelan dan, eta oso, nire guztadez pilo bat hori, zelan dauen jasota girue, herriaren erantzuna borreran aurrian, ze askotan imaginatzen dugu pelikuletan, mundu guztia dagoela txaloka, ezta? Venga, borrero hilko dauiez eta danok irainka eta hor, jendeak justu horren kontra zelan agertu den dan, ezta? Eta jota hori, kriston errekonstruzio lana, eta zelan agertzen dira pertsona bakoitzak ahotsak, gero agertzen dira, desagertzen dira, beste batzuk hartzen dabe protagonismoa, eta zelan joaten den, ezta? Prozesu egina ala, protagonismoak txandakatuten eta aldatuten, ezta? Eta bueno, nire hori, galdera baino gehiago, zorizionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta erraz, tita, hasi eta buka oso erraz. Nadala euskara batua dala eta euskara batua arau batzu dira. Hortik gora dana da batua, amaitu eta bukatu. Horixe da, hemen inok ezin dago esan hau ez danik batua, baina hemen euskeratik asko hartu dauen batua. Eta zera itsasoko piztiak egin ebanean, konturatu nintzen lapurtera klasikoa eta bizkaiera zarraze antzekoak dira. Ala da ze, hori da, alan da ze, hori da, alan da, ala da ezen, hori da. Dio bada ezen hori da, Arteagako eta horretako baze. Dio baze, dio bada ezen, eta hain sakona da hori. Erro hori, eta gero gu jakin behar dugu ere eta be biak dirala batua. Eta hor alegin duna, hor oreka bat egin behar da ze, Euskal Herrian, Euskaldunok, eraskotakoa gara. Hori Holanda. Eta bueno, gero, hau gura dut azpimarratu, ze badakit batzuentzako, ekaitzen liburuan niretzako miresgarria da, Euskal Literaturan erreferente bat izan beharko litzatekena, hori Zaldi Mamarroa, eta hor geratu da, baina liburu balientea da, eta da literatura bat, hori agertzen da, no, Bermion esaten dan moduan, baina hori herrizak zelan berba egiten dauen da, beste guztiza batua da, kontaera batuera da. Bueno, ez da behintzat euskaltegiera, zen euskaltegietan ibili naiz. Eta gero nazten da batuera eta euskaltegiera. Kimatutako euskerie. Bai, zehatu behar dugu eta... Bai. Nik galderatxo bet, historia ikusi. Bai. Ez dut irakurri orain liburua. Arreta ditzu duz, zer gaitxileko jamak eta alabiek abixen berdine, eta zaitzina? Bata da azketa eta beste hormaitzea erratu eginaz. Eta erratu egitenaz joera hori dekot. Ama Josefa azketa da, eta alabea da Maria Josefa azketa. Orduan hormaitzea, barriro lehen esan dut. Josepa eta Maripepa edo Maripepatzu, bai. Holanda. Ez, hori izango zen ja beste nazte bat, ez da? Eta, bai. Galderatxo bet, berandua llega nahi da, igual ja zenduin zua zikeratan, bai, kuriosidade bat, zelan ez dut zendun historize? Igual kontazua zikeratan, esan dut, tesis doktoral bat apuntatu gure badozu, edo estantzien galdera itzi hemen liburutegizan, irakurri neban, sexualidad, escándalo público y castigo en Bizkaia durante el antiguo régimen. 1928 horri alde. Itzi irakurten zabizan novela danak eta leidu hau. Leidu hau. Hau da?
esan dolen, hiru bidarrez edo lehidu dut, irakurri dut, eta dagoen Josefa eta Maria Josefa eta Juan horren atal hori buruz dakit. Hainbatetan eta hainbatetan. Esan dut, prozedura guztiza Bizkaiko Foru Aldundian dago. Zorionez, Euskal Herriko Unibertsitateak Joseba Agirrezkoenaga adizkidearen bidez lortu ban hori zera eskaneatzea zelan da, oinarri elektronikora pasatzea eta gaur egunean libre dago, ze badakizue, Foru Aldundiaren artxibategian zer zelan da, egiten dan, zer dagoen digitalizatuta hori libre ipinten da, baina digitalizazioa eskatu egin behar da. Eta behin baten batek dokumentu horren digitalizazioa ordain dute, gero hori publikoa da. Orduan, Euskal Herriko Unibertsitateak zugipini Josefa Azketa eta gertuko dira dokumentu guztizak. Merezi du da, gero, karo, lehen esan dutena, letrie, hori da beste begiko minbet. Berrizen ez egun esan da historiz de Bermion? Zer? Berau historiz ez egun esan da errezen? Ez, jagaldute dau. Bitor Uriarte badakizue goera bat gainditu guran dabilela, zeban ezatuten. Eta Agirretzun jaioneko edo bizi izaneko lagun batek, ez da izan honen berrik, ez da ostan. Haitxe bazan olakoen zalie, haitxe izan eta ez dakigu. Ezan geratu honen arrastorik. Herri memorian. Eta nik, neuk, idatzi neban berrian, honen ganean artikuloa, Josefa Martiria zan. Hordeko zue berrian, begiratzen badozue berria, begiak lau, nire atala orain ez dut idazten, eta hordeko zue, eta hor ikusten da garrotea. Zer zan? Itzela. Eta ez da geratu. Itxaropena daukat, lehenengo eta ben Bermion askok irakurtea hau, eta gero, pentsaten bada zozer egitea edo. Zen mererezi dudeu gai asko dagoz, ez nire novelan bakarrik tesian eta gauza. Ibilanditxu betan Agirretzure. Eta nor bizidanan Agirretzun, baina etxea dotoretuta dago Bermeoko toponimia liburuan eta web horri zen, Agirretzuko argazki izarra dago, 80ko hamarkadakoa, zorionez, ze gaur, nik ez dut inor kritiketan, arek esteko zer ikusirik ordukoagaz. Baina, 80ko hamarkadako argazki horretan badago zera ikusten da non lurperatu ebien ama labek aitea, Juan Normaetxea. Eta zelako txapuzia egin ebien. Pentsatu behar da, eriotzi emon, aizkoria gazauta bestea, gauerdi zen, solora eroan lurperatu, ez da ezer ikuste. Tire, bada. Ni hango urbilekuenaz. Bai, nongoa? Agarretxutik urbilekue. Zein da izena? Baserrikoa leku. Baserrizen, zeinen nire baserrizen. Bai. Etxebarriza. Etxebarriza? Bai, bizkatxo bat aurrera goja. Bai. Dokumentuetan ez dut ikusi hori? Bueno, dokumentuetan Etxebarriaga agertzen da. Bai, bai. Ikusiko duzu liburuan igual, behar bada. Eta nik ez dut entzun nolakorik. Da, baserrize orain dela gitxi barriztute dago, esan dute izango die. 10 bat, 10 ez? Baina liburuan badago, lehenko baserrizaren argazkize badago, ez zuzun joiz ezer haitxu, hau da lata. Gelditzen jaz, zeu zer hor, txina entzunde, ez dakitza agarretxuri buruz, beste baserri bat argina, horreri buruz, agie eukideuela horre baserrizek. Agie esan, zeu zer gertatzen zari nor edo norbaitek burua hil edo... Zeran esan dozu? Agie euki baserrizek. Agie? Agie, bai, esakera bat da. Bai. Bai, batek igual bere buru hiltzen bat zegoen hor edo,
esaten zen horre baserrizek agie dekola. Da, gero igual handik urte batzutara bezeu zer gertatu gero, eske horre baserrizek agie deko, ez como Ez dut inoiz entzun, urrengorako hartzen dut hau. Zenik entzun da dekot balbie eta hori, baina balbie beste bat da. Bai, foruko gizon bateri entzun otzon behin esaten, etxe honetako agie hau eta hau da. Eta nik geratu nintzen, agie, eta lotu neban agie abea, abe. Agie da, labiba. Bai, horregaitik, abea, agia, bai. Eta horregaz lotu neban. Baina ikusten da, agie dala, etxe honen izaeria edo, ez du jakin hori, politxe da. Eta bai hor, San Andres hau zuen, bai holan baserri baten, arena argidik dakitz, entzun agie dekolare baserrizik. Eta almikeko beste inor etorri da, parkatu? Bai, neu, nire ama, da guk ez dugu entzun. Eta zu zeinetakoa zara? Txindortza, txindurza. Txindurza, bai. Sorpresi izena, Egunen baten joan biko dugu ara ikusi Juan Norma etxe azkenean ze gure alabia Irati Jimenez, han bataiatuta dago. Ama alde gonzan, ni ez, ni kanpoan geratu nintzanan tabernia egoan orduan orain be. Eta badeak aldetu ban, pregunta ban, eta itxe, eta ni kanpoan egoan, biginan erabakitzeko. Orduan... Eta galdera bat. Eta bera Juan Normatxea gero bertan handiken dago entirra eta? Bai, Elizan. Liburuan, ez tozu lehidu liburu. Liburuan dau non dagoen enterretan. Ez hau ezin do konteu. Bai, gero Elizara sartu bien. Eta prozeduran agertzen da, zietz non dagoan lurperatute alandaze eta errestopateko moduko lekua da. Egongo dira zurrak, halako baten atara espada bizen. Esan dago moduen ibilbide baten ire. Bai, nahi duzuenean, ni... Aizkora barik. Honek planteaten dagoana eta nire novelan, eta holan dago, gauza gogor bat da. Eta esan dut aurkezpenean Donostia. Ikusten danagaitik, emakumeak euki beharko zendukete aizkora bana etxea. Gaur. Edo autoan. Edo nonon. Hemen sakoneko kontu bat dago. Orduan, alango emakume batek, Josef Azketak, eukan gizonaga ze urten bideukon. Zer egin aleban. Zer eukan egiterik edo ez egiterik. Egin beharko da ibilbidea. Ibilbidea egin beharko da Bermioko udaletxean hasitxe. Ordo astipitapa, lehengo estenak, ni maite mindutanago, zelan doazen ikusengo nuke Untxausti kalea, gero Horko atea, zelan doazen erreine zubiko, zubi horretatik almikerako aldatz goran, pentsau irailea dala, setiembria, zelan dauzen matzak, eta hori dana ez, eta argitasuna, hartoa, hartotzak, irailean urrizen, ze ederrak diran ez benetan, eta orduan ikutu poetiko hori sartu dozeni, unkitu emoziona egitenaz hartoak ikusten. Hartoak azitxe. Ze gauze bat, netzako. Eta hori, eta aldatz hori, eta jendia, eta...
Pentsa, guri haitxek eta batezkoen, eskutuka berak ezagota bainoz tabakorik erre. Bai. Bai, hartabizarrak. Niri Esteban San Pedrok, beti gogoan, ezagostan, soloa eukan berak batzen ebazela orduko pipak. Ze pipatzen hasi ziranean, iparraldean, pipatu esaten da orain, erre esaten dugunean tabakoa, pipak egiten ziren zeramikazkoak. Eta herritarrek pipa alako batzutan errete bien. Eta antza atzurretan, permion edoko zuen soloren bat ondo egin ezkero edo ziet, agertuko jatzu ez horrek pipak. Eta berak erakutzi usta zan, ez? Pipatu eta tabakoa eta... Bueno, hau dinot. Igual topatu aldozu ez ondino nik ez dekot. Eta hainbat kontu. Gero erromerizek agertzen dira. Niretzat ezusteko galanta izan da bulgo gaztelugatze. Esaten da benean, 1828ko gaztelugatzeko erromerize agertzen da. Bai? Eta ni sarritan pentsa izan dut, ez zete gabizan gu euskaldunok beti ipuinak asmatuten, ez da, orduko erromerizak eta ez dakizer. Baiz? Erromerize eta ganera, erromerizaren akaberia nahiko erotikoa dala esango neuke, hor dago. Beste kontu bat, liburuan tesian ikusten dana zeintzu ziran neska mutilen eta gazteen ohiturak. Eliziak alako pisua eukon etzan narrutan egiten eskondu oster arte, alabai eta guzti hori tesian dago. Eta beste zertzela da bata, beste tanta bat novelan sartu dutena. Eskondu bakuen arteko hartu emon hori, erromerize gaztelugatzekoa. Eta imaginaten dut, orduko denporetan be, gazteen artean, iraileko batean, bian, sortzian, Andramarian, erromerizek eguerdi, txakolina, gora eta bera dantzak, agertzen da prozedura. Agertzen dira dantzak eta zelan eta guzti hori, haragizaren aldarriza izan behar zan, gogoa, infinitua. Bai, eta, hainbeste, badino, lerroz lerro, detaile zehetasun danak egizazkoak dira. Kenduta, andrak esan dotazenak, asmatuak eta beste dana, ondo. Eskerrik asko, zapatuak.